Identidad posgarriak estimatzekoa, gure euskaraldean, garapen jasangarriari emoten dutzosun babesa gaitu. Hasteko, Lea ibilbidearen izena bera aldatzea erabaki dugu. Orain arteko ibilbidea barik, Lea naturbidea deituko diogu. Ibilbidea Lekeitiotik, Aroraino luzatzen den arraina eta ardoaren bidearen zati bat da. Lan eta merkataritza bidea izan zen. Bertatik garraiatzen ziren baserritako produktuak, azoketara. Burdinoletako burdina. Garia errotetara, arraina eta ardoa. Milaka pertsonek zeharkatzen zuten eguneroko bizitzari eusteko. Lea fundazioak koordinatuta, Lekeitioko udalarekin elkarlan handia egin da trantsizio digitalerako elementuak lantzeko. Alde batetik, marketing estrategia, horren barruan markaren lanketa, marketing digitalaren estrategia eta sare sozialetarako perfilen sorrera. Bidea horretik ere, bidea hor lanerako izan zen. Baserriko ekoizpenak merkatura eramateko, freskotasuna eta bizia emanez inguruko naturari. Eta bidean, itsasoa zein ibaian bainatzeko aukera ere aurkituko duzu. Leakoa ez da ibilbide bakarra, nahi adina aukera eskaintzen ditu. Laburra edo luzea, lasaia edo kirol gutxikoa, ordubetekoa edo egun osoko.